Kaixo, egunon, zer moduz zaudete? Etxean goxo? Atzo hasi genuen Adinberri saio berri hau adinekoek etxean ariketa fisikoa egin ahal izateko. Atzoko ariketak egin al zenituzten? Bueno, egin ala ez, ez arduratu, gaur beste saiotxo bat daukagu eta ariketa egin ahal izateko eta gorputzak mugitzeko. Saioek atzo, gaur eta aurrerantzean ere ondorengo dinamika izango dute. Lehenik eta behin, ariketa fisikoa egingo dugu Iñigo Bittensekin batera. Eta gero nirekin mindfulnessa egingo duzue lasai lasai bukatzeko. Bai? Ulertuta? Erraz erraza da saioak jarraitzea. Zuek, zuen etxetan, guk hemen egiten duguna errepikatu beharko duzue. Imitatu eta listo. Bai, ezta? Danok prest? Ba, goazen ba Iñigorekin gorputza aktibatzera. Kaixo Zuriñe, kaixo danoi, bueno, hemen gatoz, gaur bigarren egune, espero atzo dana ondo juti, ni egixe esan oso gustura egon nintzen. Eta gaur egingo geuna da, bi elementukin egingo entrenamentu bat, ibiliko aulki bat, eta nik kasu honetan ibiliko kettlebell bat, baina zuek edukiko zuen etxin, hortik edukiko zuen esne kaxa bat ibiliko zuen ariketa bat eitzeko, eta nik kete hau. Beste barik, beste ariketa batzuk, atzoko modun hasikoaz, beroketa batekin, mami horrekin eta luzaketa, o lasaitasun egoera horrekin, bale? Beste barik, hau pa zuek. Atzoko lez, berotzen hasikoa, beitxik eta gora arte, da suabe suabe, danok ahal dala, nik eitxotenako pixetan, bale? Hasikoa txorkatiekin. Aldakara, hainka bat atzin, bizkarra zuzen, borobil txiki batzuk etxen, beti be oreka mantenduz, aldatze dut, eskerrakin atzera, puntu barenin, eta astiro, astiro. Artikulazio guzti moduko, beitxik eta gora arte. Hainka batzen dut, pixa batera, belaunekin. Zuzen eta astiro. Bi albo batera eta bi bestera. Bat, bi erdira, astiro, bat, bi erdira. Bat, bi erdira, bat, bi, buelta. Beste bi azkanak, erdira, bat, bi, erdira. Doa honengot, hirunaka aldatzen. Borobiak aurreratu eta atzera, bat, bi, hiru, gelditzen eta atzera. Atzerantz, zabaldu eta aurreratu, bat, bi, hiru. Aldatzen, bat, bi, hiru, azkenak, atzera aurrera eta bat, bi, hiru. Oso ondo, hainkak zabaldu, nere mokorra baino zabalo, buru beti erdixen, ukandu gora, bizkarran rotazio bat, baina bizkarra zuzen. Hori da, oso ondo, astiro. Oso astiro. Bale. Sorbaldak, besu oso motz, ikutzen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, bestera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Bixe batera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta hamar. Da hon, bixe batera, motz eta atzerantz. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Bat goxan, besti behian. Lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Ukandu gora, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Da hemen bertan, esku gora, bat, bi, bizkarra beti zuzen, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, suabe, bederatzi, hamar. Askatu pixkat, oso ondo, esku mokorrera, gora eta bera, bederatzi gora, bat, bederatzi gora, bi, hiru goixan, lau, bost, sei, eta esker eta eskuma. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, oso ondo, zortzi, bederatzi, eta hamar. Bueno, hasiko gara, tramankuluk ibiltzen, hasiko gara elementukin, da lehenengo elementu izango da, silla bat. Jarten gara beti, atzo esan genuen moduen, aulki horren puntan, bizkarra beti mantentzen, zuzen, bale? Esuk albotara, eta hasiko gara, sorbaldekin ahaleginduko naz nire belarrixek ikutzen, bale? Suabe, suabe gora, bat, bi, eutzi, bost eta azkena, bat, bi, eutzi, oso ondo. Ba, suabe, suabe, bizkarra zuzen mantentzen, kaxa bat eusten ongo gaina modun, atzo egin genuen lez, beti paralelo, bale? Lurrakin paralelo beso horiek, lurrakin paralelo beso bixek, sorbaldak ez dire heltzeten, bizkarra zuzen, lasai sorbalda horiekin, eta suabe, suabe, mokorretik atera, eta gora. Astiro, astiro, mokorretik atera, suabe, bi, hartu arnasa, bizkarra zuzen, hiru, hartu, astiro, estutzen dut, tirrin hori barrure, hartu arnasa, bixe batera, sei, suabe, hartu, zazpi, suabe, suabe, mokorretik, zortzi, bi azkanak, bat, eta azkena. Bi, askatu pixkat, atzo esan gendune, ahalegindu, apurketa honetatik urteten, mokorra sartu, tirrine tope, sorbaldak kanpora, bizkarra zuzen eta kokotx hori hor, bale? Da hortik egingo genuena da, alda benak hemen, alda benak hemen, bale? Sorbaldetan eta lesiorik ez bada, hor, eta bestelan holan, bale? Da egingo geune da, nere sorbaldakin erdirantz, hartu arnasa, hartu arnasa, eta alda benak, kalondu goixan, sorbalda, eta erdira. Hartu, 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 bi azkenak, bat, bi, askatu apur bat, hurrengo ariketa, hasiko gara, struktura bloke hori ondo mantendu, mokorra beti firme, tirrine beti barrure, oinak lurre ikutzen, eta atzo egin genuen ariketa bat hartuz, orpo hori bistaratu. Bizkarra zuzen, nahi bozu hemen, o lagundute. Bale? Laguntzen gara, kolpe eta zuzen. Eta euki hor 5 bat segundo. Eta 5, 4, eutzi, 2, 1, aldatu. Suabe, suabe, bizkarra zuzen, mokorrin, eta bat. Hor, bi, suabe, 3, 4, 5, bale, ezin bada, kolpe, eta bat, bi, 3, 4, 5. Kanbio, berriz. Bat, bi eutzi, 3, 4, 5. Oso ondo, beroketan azkenengoko ariketa, eta izango da bardinen luzatzen eta atzo egin genuen modu. Besuk luze, kaxa bat eusten ongo gaina moduen, fuerte kaxa hori, eta luzatu hor, eta ezin bada jarraitzen dut hemen, kolpe inde, edo esku mokorrien, eta ahal bada hor, goazen. Bat, bi, 3, suabe, 5. Gorputzeko atal bat mugitxu barik, hainka bat lurrera, besti luze, eta bat, bi, oso ondo, 3, eutzi, bost. Oso ondo, bueno, hasiko gara, ariketa aktibuk eitzen. Beroketa ia ondo inde, beroketa guzti ondo inde, eta egingo duguna da bost ariketa, bale? Lehenengo ariketak, lehenengo lau ariketak, laguntzakin bada ero ez, baina aulki horrekin, bale? Eta bosgarren azkena esne kaxa horrekin. Lehenengo ariketa, ahaleginduko naz, hankak nere mokorra baino apur bat zabalo jartzen, bale? Belaunakin kanpora, zuzen egon barik, apur bat zabaldu, eta puntak beti kanpora. Laguntzakin, lehenengo bostak laguntzakin, hartzot arnasa, eta ahaleginduko naz bizkarra zuzen, igon bat, eta suabe, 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 berriz eseri, bat, berriz gora, bi. Ba? Venga, gertu danok, hankak zabal, bizkarra zuzen, laguntzakin, bat, bi eta gora, bat, hartu arnasa suabe, bi, hartu arnasa, suabe, 3, suabe, suabe, Bat, lau. Hartu arnasa suabe, bizkarra zuzen, bost. Astiro. Deskantzau apur bat, bizkarra zuzen, eskuk belaunen zabaleran, hartu arnasa, bat, astiro, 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 ikutu, bat, bi, lurrakin beti paralelo, beso horiek, pisu asko deko kaja horrek, hiru, hartu arnasa suabe, bat, lau, hartu, bost, eta astiro, askatu, ja igarriko gu, sorbaldetan, neke puntu hori, bale? Ondo egiten dugun seinale, eta honengo gune da, hasieran hasi gara laguntzakin, gero hasi gara gorputzakin, ardatzakin, 90 gradota, da on, apur bat geisha, bai? 45 graduko angulu horretan, ahal bada, beste lan jarraitzen gu, beste 10 eitzen, kolpe egin du, bale? Laguntzakin. Ezin bada, jarraitzu laguntzakin. Beste danok, gora eta gora, eta hortik, hankak zabalik, gertu, hartu arnasa, sartu tripa, ba, gora, suabe, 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 ikutu, bi, astiro, ba, hiru, eutzi beso horiei, gora, lau, astiro, bost, oso ondo, hartu arnasa, bost segundo, azken aurreko ariketa, gure ipur masaia, lantzeko horretan, beti vertikala beti ondo, lunbarra mindu barik, eta ahaleginduko gara, hanka hori zuzen mantendu, bai? Eta rotazio txiki batekin aldakakin, ipurdixe landu, eta gorpuek gora, bizkarra zuzen, laguntzakin nahi bada, aulki batekin tope, apoiuko hanka hori beti flexio txiki batekin, eta hanka hau, eskuma, kasu hontan, astiro, estutu ipur masaila goian, hortik gora kaltegarri, hor nahiko, ikutu, beste orpoa, bat, ikutu, bi, ikutu, hiru, ikutu, lau, oso ondo, bost, hamarren sei, astiro, gorputza aldala, mugitxu barik, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Aldatze dut hanka, bilatze dut ezkerra, bizkarra zuzen, bat, bi, hiru, lau, bost, kolpein aldot, sei, zazpi, zortzi astiro, bederatzi, hamar. Azkenengoko ariketa, pentsa esne kaxa bat dala, da ahaleginduko nazena da, gainetik pasaten, bale? Zein atzera, zein aurrera. Berriz atzera buelta, gainetik. Hau izango zan etxin dagoen esne kaxa bat, beran paren jarri, bat, gora, berriz, 90 gradora, atzera, eta beste pausu txiki bat. Bi, astiro, gora, hiru, 90, 90, lau, gora, hor, goazen, bost, suabe, 90, 90, atzera, sei, gora, oso ondo, ba, zazpi, gora, bederatzi, venga, ezin da ikutu esne kaxa hori, eta azkena, 90, 90, 90, 90, jarraitzot berriz, beste hankakin, gelditxu barik, hartzot arnasa, bizkarra zuzen, 90, 90, bat, gora, pam, pam, 90, 90, bi, gora, atzera, 90, 90, hiru, bilatu hor, 90, 90, bost azkenak,. Hiru azkenak, 3, 2, bizkarra zuzen, eta azkena, gora, 90, 90, atzera, oso ondo. Bueno, gaurko ariketak eginde, honengo bena da, jarraixan, luzaketak, eta hau pa zuek. Luzatzen hasiko gara, goitxik eta bera, atzoko lez, kolpe eta gorantz. Gurutzatu gabe, eskuk ez gurutzatu, hortik eta gorantz. Arnasa hartu lasai, bota luze. Hartzot lasai, bota luze. Hartu arnasa beti aldatzeko, ukanduek berantz, ez tiratu buru horrei, baizik eta ukanduekin berantz, eta utzi hor. Hartu lasai, bota luze. Hartu, esko bat atzetik, besti goitxik, heldu eta luze. Hartu lasai, bota luze. Hartu arnasa aldatzeko, heldu eta oso ondo, berriz gora. Venga. Gurutzatu on bai, sartu buru horretan, bilatu bizkarra haize hori, bale, biribildu, biribildu ondo, hartu lasai, bota luze, hartzo eta arnasa, gerrira, atara tripa hori, eta gora, luze. Hartu lasai, bota luze, berriz buelta, hartu arnasa, gurutzatu, venga, pilatu hor, biribildu ondo, hartzo eta arnasa, berriz gora, mokorretik, tripataraz, helduta, hartu lasai, bota luze, ondo, lodi hori gora, kolpe hemen eta berantz. Hartu arnasa, helduta. Ondo, zabaltzeot, mokarra baino zabalo, zabaldu ondo, kolpezko batekin mokorrien, da bakarrik gora. Hartu arnasa eta luze goitxik, oso goitik, segi luze. Hartu arnasa aldatzeko, helduta. Hartu arnasa, luze goitxik. Oso ondo, gerritik berako, aulki batekin, hainkak parera, apoiuko hainka hau, blokeotik kanpo, flexinoi punto txiki batekin, eta hainkak parera, bizkarra zuzen, utzi, arnasa beti lasai, ahal bada kolpein barik, beti gogoratu sorbaldak, puntu bat baino gehiago, ahalegindu sorbaldekin, oso ondo, hartzo eta arnasa, eta kanbio bestera, lagundute bada, ezin bada, mahai edo aulki batekin ikutzen, utzi, oso ondo, aldatu, gurutzatuko gu, gurutzatu, ezkerra aurretik, apurtzuet mokorra, bizkarra oso zuzen, ipurdixaz atzerantz, kolpe hor eta bizkarra zuzen, mantendu. Baja burue eta utzi hor. Beti hartu lasai, bota luze. Hartzo eta arnasa, gora, eskuma aurretik, bizkarra zuzen, berantz, eutzi hor, eutzi. Bale. Bi arnasketa, bi azkenak, hartuko gu topera arnasa, hartu arnasa, hartu arnasa, goixan, segundo bi eutzi, eta tope fuerte berantz, bale? Hankak parera, gertu, venga, ba. Hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Suabe, suabe, gora, biribiltzen, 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 hartu arnasa, segi hartzen, ba! Orain erlaxatu egingo gara. Garrantzitsua da gorputza nekatzea. Horrek askotan buruari ere laguntzen baitio. Baina garrantzitsua da ere burua lantzea. Lasaitzea, harmonia bilatzea, goxo egotea eta horixe egingo dugu orain. Iñigorekin egin duzuen moduan, nik egiten dudana zuek etxean egin beharko duzue. Ados? Gogoratu, horretarako behar dugun gauza bakarra aulki bat edo esterilla bat izango da. Garrantzitsua da gorputza nekatzea, horrek askotan buruari ere laguntze baitio, baina garrantzitsua da ere burua lantzea. Lasaitzea, harmonia bilatzea, gure buruarekin goxo egotea, eta horixe egingo dugu orain. Iñigorekin egin duzuen moduan, nik egiten dudana zuek etxean egin beharko duzue. Ados? Eta orain, ezer ez egiteko unean sartzen gara. Jarri zaitez modu egokian, bizkarrezurra zuzen, tartetxo batean, geldi eta tente egoteko moduan. Hartu segundu batzuk zure arreta gorputzera eramateko eta eroso sentitzeko eserita. Esfortzu handirik egin gabe. Tente egoteari eutsiz, jarrera duina mantenduz. Begiak itxita dituzun arren, zure begirada aktibo dago, konektatuta, zure aurrean dagoen zerbaiti begira egongo bazina bezala. Begirada konektatuta ez baduzu, pentsamenduek eta fantasiek eraman egiten zaituzte. Deskonektatu egiten zara une honetatik. Zeure burua pentsatzen harrapatzen duzunean, arreta gorputzera eraman. Ez duzu besterik egin behar. Askatu pentsamenduaren tentsioa. Har ezazu atsedena gorputzean. Seguruenik beste pentsamenduren bat agertuko zaizu berehala. Baliteke etorkizunari edo iraganari lotutakoa izatea. Gero halako mandatua egitera joan behar dut. Atzo ez nuen horrelakorik egin. Ondo dago, normala da. Konturatu bezain pronto, bueltatu arreta zure gorputzera. Atseden hartu gorputzean. Gorputzak ere sor ditzake pentsamenduak. Min sentitzen dut hemen. Ez nago ondo eserita. Mugitu egin behar dut ondo esertzeko. Konturatu zaitez ez zarela gorputza sentitzen ari. Gorputzean pentsatzen baizik. Ondo dago. Normala da. Bueltatu arreta gorputzera. Gorputzean hartu atsedena. Arreta gorputzean jartzen ez baduzu, pentsamenduen katea jartzen da martxan. Ez borrokatu horren aurka. Hori da normalena. Pentsamenduak daudela konturatzen zarenean, bueltatu arreta gorputzera. Gorputzean hartu atsedena. Pazientzia izan zeure buruarekin. Pentsatzera ohituta zaude. Eta zure ohiko funtzionamendu horrekin bukatzeko, bueltatu gorputzera behin eta berriro. Jarraitu horrela pitxin batean. Zeure burua zerbaiten pentsatzen harrapatzen duzunean, bueltatu arreta gorputzera. Behin eta berriro. Litekeena da zein zaila den, pentsamenduek eramaten naute momentu oro, nik ez dut honetarako balio, eta halakoak pentsatzen hastea. Lasai, hori da normalena. Zeure burua kritikatzen edo epaitzen hasten zarenean, pentsa ezazu beste pentsamendu bat besterik ez dela. Eta eraman arreta gorputzera berriro. Hartu atsedena gorputzean. Litekeena da, halaber, etsipena agertzea eta lana bertan behera uzteko gogoa sartzea. Ikasteak adin jakin batean nagia sortzen du. Zertarako saiatu? Zahartzaroaren inguruko aurreiritzi ezkorra barneratuta duzu. Zaharrek ezin dute gauza berririk ikasi. Gauza bakarra egin behar duzu. Konturatu noiz duzun arreta gorputzean eta noiz deskonektatzen zaren gorputzetik. Noiz zauden pilotu automatikoan eta noiz zauden zure gorputza sentitzen. Hemen eta orain. Zeure buruari estutu gabe. Ez dago ezer jokoan. Jolastu, besterik ez. Orain, begiak irekitzen joan, eta gorputza leunki mugitzen. Astean zehar jolastu gorputza sentitzera. Beti duzu eskuragarri, beti zurekin, edozein unetan egin dezakezu. Zure pentsamenduetan galduta zaudenean, itzuli gorputzera, orain eta hemen. Behin eta berriro, behar beste. Aste ona izan dezazuela.